Jode, kezka, herri honetan ez dago ezer egiteko. Ba ez, tio. Dana turistentzat eginda dago, tabernak eta jatetxeak garestia dira, musika zuzenean .eusen begiratzen dut eta dena kaka bat da edo ez dut ezagutzen, ez dakit gaztegiak garen musika hori entzuteko edo mundua azkarregi doan. Bai. Zeo zer egin dezagun, apostu bat egingo dugu, badezu txampon bat? Bai. A ber. Euro. Zu bai diruduna, nabaria da lekitxokoa zarela. Ba, galtzen duenak, ez, are gehiago, irabazten duenak Euskal Herriko telebista honenaren logoa tatu beharko du. Bikain. Eta, galtzen duenak bizkar osoa tatuatu beharko du. Zuk zein nahi duzu? Arpeixie. Bani bestea. Arpeixie! Zuri egokitu zaizu tatuatzea Euskal Herriko telebista honenaren logoa. Zorionekoa zu. Hamaika telebista. Orain topatu behar duguna da tatu denda bat. Ego? Bila dezagun bat. Goiesan. Ara, beitu, hor badago emakume bat, galdetuko diogu ea berak dakien non dagoen tatu denda bat. Barkatu, emakume, baldakizu non dagoen tatu denda bat hemen tatu batzuk egiteko. Ara, egia da, eskerrik asko, aio! Gaur gurean, Kosmaikosin. Etxai asko ditut, zindagizut, benetan diotxut, guzti zurrut, gura nautzut, igerri zaitut, irriparre inut, begirada dizut. Gaizkak eta garik osatzen dute Kosmaikosin egitasmoa. Berez kontua da gaiztak garai hartan Gaz Limbo taldean jotzen zuela eta nik garai hartan Gorpuz nintzen jotzen nuen eta mezu bat idatzi zigun Instagramera ustez. Edo Facebook edo ez dakit horrelako sare sozial batea. Eta esanez kolabo bat egin nahi zutela gurekin, eta gure erantzuna ez izan zen. Eta hor utzi gendun, ja aztuta, baina horrengo egunean edo Anderrek esan zian, aizu norbait idatzi dugut, bale, eta ez dioztik, idatzi genio. Eta ondoren kontzertu batera etorri izan, gure kontzertu batera, Aibarrea edo Ibermura edo bai. Eta hor ezagutu genuen elkar. Horaz izan gure maitasun historia. Bai, hori da, uste hori izan zela, ganera, kuarentena epokan ibili zinean astero, geizka egin horrelako base bat. Izan daiteke, oso astuna izan daiteke gure bado. Bialtzen haren, kuarentena guztian egunero txe Dielbin kantioneren bat, eta inolako base bat egin, nire izaten gustaten, ez hau dut gora. Da, baina, atzanean gariko txe, apiko ipala, lortu ban neuri elektronikan sartzea. Da, einautzen base bat, ez duguna inoz erabili, hau matematikuena. Hortxe hasi izan, kuarentenan hasi izan eta garikoitzen txapiaz hasi izan Kosmaikosin. Bai, jakina, bera ni baino pixka gazteagoa da eta berak daukan indar hori agian nik gaur egun jadak galdu edo bidaeratu beste bizitza osasuntsu bat egitera, eskirola egitera eta horrelako gauza. Edo bestalde ere ezkonduta nago eta horrek indar handiak kentzen dizut. Eta horregatik, beti ere ondo dago, eukitza horrelako grinakan pertsona bat ondoan oso lagungarria da. Beregatik izango ez balitza, gian ez nuke musikarik egin, berak badu indar hori jarraitzeko eta... Zelako politikari. Biko bandak argi zuen hasieratik elektronikaren bidetik joango zela musika egitasmo berria. Bai, jakina, beti bezala aitzindari bat izan naiz eta panekien urrengo entzungo ez den gauza hori izango zela elektronika eta hori dena, eta ni betianik oso zalea izan hori naiz. Eta esan, oleko zeo zer egin dezagun euskaraz, baina ondo, ez rollo mainstreamera salduta. Baina beti puntu ilun batetik hasita, ezta? Azkenean musika hori nire ustez nahiko iluna da, gogorrak akotxen artean. Eta horrelako zeo zer egin nahi nuen, orduan bere garaian Berlinen bizizan nintzen bi urtez, eta EBM, Electro Music eta horrelako gauzak zulo ilunetan asko entzuten zen, dark techno. Eta horrelako gauzak eta beti gustatzen zitzaidan kutsu ilun hori. Eta zen, horrelako zeo zer egin dezagun. Eta bideo batez, Errusian eta halako herrialdetan entzutean musika Jarbeisa eta honea
agian orain iristen nahi dana, bueno, Euskal Herria indik ere uste dut ez dela iritsi, aitzindariak gara beste. Eta horregatik, holako zer jorra dezakegu. Drum and bassaz gabiz asko, eta hardbass gruzuari bemoten gabiz. Estilo harinauak eta agresiboak. Direktun pentsata beti, claro. Ze guri begusten dugu direktuan iserri pizkautatea. Abesti barrizetan, Hardbass da drum and bass. Trap pizkatu da, ikutu. EDM, synthwave, agian kanturen bat badu kutsu 80garren hamarkadako kutsu hori, baina bereziki sakondu gabe. Hori, abestiak temporadak etxen dugu, orduan segun zentzuten gabizen, hortik ikutzeu pizkat. Lantzen gabizen abesti barrizetan gauza agresiboak nahi izan duzen. Da, on momentun gabiz, drum and bassian, da hardbass grusua bai, lantzen gabiz. Drum and bassa da, bateri agresibuk eta oso harinak. Da, hardbassa, ritmikuo, baina velocidadez harinau. Bueno, nik beti esan dut, gauzak egitekotan txekoekin hobeto, eta ahalik eta jende gutxien, ahalik eta hobeto. Agian pentsa izan dugu, agian beste hautsen sartzea eta, baina bueno, ez dugu inoiz inora eraman edo. Bai, beti agertzen da hori beste hautzat sartzeen ideia, baina atzan baten daukun talde formatuko aukeria moten gaitxu beste hautza grabata geratzekoa. Orduan etxian aldeunen gauza data. Kontua da, agian zuzenekotan beste pertsona bat baldin badago agian abesten gehiago betetzen du, ez dena tokia, baina ez dakit, ni orain pertsona sobria eta aspergarria naizen eta agian eskertuko nuke tarteka beste pertsona bat ukitzea, ez da? Baina, bueno, momentuz ez dugu, horrelako kolabak eta egin izan ditugu, baina esan bezala bereztik izakondu gabe. Nuen jendartean Infernuan ito nintzen bizitzaren bidean Errebitartean ikasi nuen jendartean Itxi nituen begiak ireki nuen anima Atzean utziko nuen galdutakoaren zama Galdutakoaren zama Gaizkak egiten ditu kantuen baseak, lupak eta erritmoak. Hitzak Gariren esku joan ohi dira. Bakoitzak beren etxetik eta bere komodidadetik etxen dau lana, da gero elkartzen gainean landu etxen dugu, burruka pizkatetxe dugu, tiraia floja pizkatetxe dugu, da lantxerik guten dira abestiak. Basiak beti neuk etxotez, holan beti aldozazu punto personal bat ipini, edo gariaz geratzen hasenien abestiak lantzeko beti aldozu ze gauzak lekuz mogidu, beti emoten dago, aukera gehiago toke personala eukitzeko zuria danian proiektua eta osorik aldozein aldatu. Abesti batzutan bai erabili duzela lupak, adibidez drum and basseko baterizak etxeko, nahiko komplikau bat izela elaborau dira, horretarako lupak eta erabili duz. Da, bueno, gero instrumentuak eta nik etxotez, midi teklau bateaz etxotez. Bai, ala iteo, berak musika iteo, ni nahiko boomer naiz eta bueno, agian esaten dio tau egin edo bestea egin edo, baina bereziki sakondu gabe, bera langilea. Eta bueno, hitzak nik idazten ditut, lehenengo diskakoak hori pandemia garaian idatzen dituen, justo parrandak eta utzi nituenean, eta bueno, agian nahiko iunagia, baina bueno, ez bereziki, nahiko pertsona alaia naiz, baina bueno, ez dakiz zergatik ala islatu zen. Eta normalean garraio publikoan idazte ditut hitzak eta toinuak eta bertan etortzen zaizkit burura, ez dakiz zergatik, baina bueno, leheno lurralde busen, orain Renfen. Bainik delako erabiltzen dut eta kontua da leheno horrela grabatzen ditut mugikorrean, baina orain ez dakit, agian pertsona lotxatia bihurtu naiz eta ez da itain erraza egiten doinuak grabatzea, baina bai, beti lantokirako bidean. Lehen basiak lantzen duz, daia dana orden baten da honean, ahotsak ipintzen goiz ganetik, ikusitzen dugu zelan geratzen da hobeto, letrak lantzen goiaz, da gero etxen dugu garik inventadan teknika bat dela abestizak oskailuan sartu, da denpora batera entzun. Ia ondo sonaten txarto, saldan mejora, hori beti izten dugu denpora batxu bat lasai abestizak. Kosmaiko zin da portatil bat eta mikrofono bat.
Abestien hitzetan umorea eta kritika azidua dira nagusi. Gorpuzkintz taldean abiatu zuen idazkera garatu dugarik abesti berrietan. Bai, azken finean ezagutzen hona baki, umorea eta asko gustatzen zaidala, ez? Edo txantxak egitea, edo gauzak naiz eta ikuspuntu serio bat eduki beti gustatzen zait beste ikuspegi bat ematea. Hortaz, bai. Bueno, nola ez, badaukagu kantu bat Arkaute Boiz, ez dugulako polizia maite, baina inork ez du polizia maite. Normala da, bere garaian bai, kantu horrek agian tokia euki zezaken Gorpuzkintzen, baina orain honetan ere bat tokia euki du eta listo. Gaizkak daki, soberan dakien bezala pertsona ona naiz, eta junkalek ere bat. Hori uste da berak, bai. Baina, eta guztiz ere gustatzen zait batzuetan, hori ziria sartzea, eta batez ere euskal panoraman, musika panoraman, nahiko ankerra da. Noiz izango da. Musika panorama aipatu dugarik. Guk ordagoa bota eta gaur egungo Euskal Herriko musika panoramaren erradiografia egiteko eskatu diogu. Bai, azken finean, gertatzen dana, baina ez bakarrik musikan edo kulturan, beste edozein arlotan bezala, jendeak modak jarraitzen ditu azken finean. Eta orduan, orain arte, zer izan daiteke Euskal Herriko undergrounda? Punk talde horiek, anaitasunaren eta garagardoaren goraipamena. Hori ez zait batere erakargarria iruditzen, ezta? Eta hori argi dago moda badela. Beti esaten, edo bere garaian eska hori batzan undergrounda gero mainstream bihurtu izana. Beti gure artean txantxetan esatego eta agian egunen batean kantu bat izango da. Atzo eska, gaur eskin, bihar ertzain. Jendeak modak jarraitza ditu eta azken finean alde batera edo bestera. Bestalde segertatzea, leheno eska talde euskal, eska talde xistrin horiek ikusi duten ez dira, agian jada ez da rollo horien horren bestera ematen, orain elektronika ditute gehienek, kasualitatez. Diruaren usaina, gogorra da. Elektronika unibertsoa oso zabala da. Kosmaikosin elektronika den bezala, zetak ere elektronika da. Niri Peio Reparaztek zedea oparitu zian eta bertan jartzen du berak egin ditula ekoizpenak. Eta, ekoizpenaren aldetik, ez dakizen bat zedeatera dituen, baina lehenengoarekin flipatu, no? Zediak bi, ez. Bi dira, ez dakit, uste du lehenengo izan zela eta, flipatu, no? Ekoizpenaren aldetik oso guai dago. Bai, lehenengo disku hona da. Gezurra ditu. Datok ilun bat pedauko, lehenengo diskuak. Bai, badu, kutsu ilun hori badu, eta ni ustez hori txalogarria, gero ja zer egin duen, ez bulego eta lako gauza, horiekin ez dindet, jasan gaitza. Nahiago belarriak kendu. Zetak neukan entzun da garik esan arte, zetak gustatu zer esan hostia, gariri zetak gustabazako, beradan heiterraz, ze oso neukibiko dau. Da zen nintzen entzuten, da hostia gustatzen jaten. Enan, espero baina gustatzen jaten, No, egia esan, CD-a lapurtu zekun ezakin nun, eta horregatik entzuten nun. Bai, praktiketan amintzen lekuan CD bateguan da, zeo zelan nire kotxing agertu zen. Hau dena esan dugu, Peio, biran eraman gaitzazu, otoi, horregatik, biran jut. Gorrotoan ez dita, gorrotoaren azia. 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 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. Erritikat ikusi nahi. Badira egun elektronika belaunaldian hazi diren gazteak. Gari eta gaizka ordea, rock koordenaetan hazi dira. Eta punka, hardcorea eta metala izan dituzte referentzi. Taldin estrukturi aldatun da, baina nik ustot beti egin izan dugula zaratia, ez? Holan, zarrak behitzu izan den maura, zaratia, musika fuertia, pizkate gorputza mugitzatzuna, kontzertuetan dantza edo mugitzeko mototzuna. Osa, horre aspektun ez dugu aldatu. Ez daukau betiko talde bat, bateri bateaz, gitxarra bateaz, no seke, baina zaratitzen segitzen du.
leheno ondo aipatu duzuen bezala, metal edo hardcore edo mundu horretatik nator, edo, rapa edo trapa edo ere entzun izan dut askotan. Nik horzunen jotze, eta nik beti zaren nietzat entxegu lokalea jutea terapia dara. Jendeak psikologoa ordaintze du, ni mendira juten naiz, saiatzea juten naiz, musika egiten dut, orduan, ez dakit, garai hauek oso arraroak dira. Euskal Herria aspaldi juntzan pikutara, ez dakit non koka ez dakegun geure burua gaur egun. Baina nabaritu duguna, agian gaur egungo gazteek ez dutela joerarik adibidez musika taldeak egiteko, 4-5 pertsona elkartzeko lokal batean eta agian nahiago dute, guk egiten dugun bezala, azkenean bakoitzak bere kabuz lan egin eta azkenean erosena da. Batek musika lantzea eta beste batzuek hitzak edo ahotsak edo dena delakoa. Lokal batean sartzea eta hori dena gogorra izan daiteke. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgildua da bikoa egun. Gaztetxe eta taberna txikietan topatu dute gotorlekua, baina eszena handiago batean ikusten dute euren burua. Oain arte, bereziki gaztetxeetan eta... Geu erantzuna topateko, sorgeri galderiari ondinako. Guri bai gustatuko litzaigukela, agian aurrera pausu bat ematea eta gero jatoki ez. Ez dut esan nahi handiagoetan, baizik eta profesionalegoetan edo horretako teknikari bat izatea, baina karo, tokieta juten zara eta ez dago dirurik, ez dago ez dakiz eta gero gatibu ikusteko 40.000 euro badaude, ezta? Hor baita betiko ez da bai dago mai gainean. Ni nahiko nazkatuta nago, horregatik guk beti esan nahi dugu, ez? Guk geurera, geure bidea egingo dugu eta puntu, ez dago besterik. Baina bai gustatuko litzaigukeela profesionaltasun maila handitzea. Zuzenekuetan intentaten dugu irudizari emot importantzi gehiago. Azkan baten 2 pertsona gara, ezin dugu espektakulo handirik. Orduan etzen dugu horixe ke asko, argi asko eta horixe intenta fuerte emoten direktuan. Baina direktun gehiago biltzen az abesti batetik bestera trantzizioak etzen, argila kontrolaten, kemakini kontrolaten, autotune kontrolaten importante dela. Kosmaiko zineko 3. kidea da autotunea. Diskuan nahiku suabe ipinen duzan, baina bagabize fortibi pintzen. Efekto gehiagoaz eta gehiago esperimentaten gabiz abesti barriz eta mai. Taldearen lehen kantu xorta plataforma digital guztietan entzun daiteke online. CD formato fisikoan kaleratu duten lana ere. Allright Studioaren esku joan den artelan ederrean. Bai, besterik gabe, oso erraza delako, batez Durango natea genuen zen, zer saltzekotan bertan salduko dugu eta oso harina delako. Eta bestela vinilo bat ateako bagenu, musika zuzeneaneko estanean toki handia hartuko luke eta jendeak gure viniloak bakarrik erosiko lituzke. Bai, urte asko dira abestiza bera bakarrik ez dela konsumiduten, jentiak bideoklipan edo ikusi. Jentiak nahi dugu abesti bat entzun da irudi batzuk ikusi. Ez da lehenko moura diskui pintxe dela eta listo. Danan musiki begitxe zaitzen. Hori bai, ez dugu inoiz TikTok egingo. Nire ustez hori ere aldatzen ari da, heleno jendeak YouTubeen eta zekan bideoak ikusteko, ni lehenengoak. Gero gaur egun Spotifyrekin eta ez, agian gauza aldatzen ari da berriro ere, ez da? Agian da nik Spotify ezagutu berri dudalako, baina ni ustez hala da. Eta baita guk irudiari adibidez gorpuz hitzekin ere garrantzi handia ematen genion, hori jende ederra garelako eta tatuaiak ditugu eta jarrutzarenak egiteko erakutsi barria. Berez azala eta bai logoa, bai edozein irudi edo honek egin ditu, Beñat Allright Studiokoak. Eta oso posti gaude berarekin egia esan, ez dakit nola ezagutu genuen elkar. Hain aztuta daukat, eta sufritzen ari naiz. Ez dakit nola izan zen, zehazki. Agian internet bidez, edo zeo zer, eta ni berez asko gustatzen zitzaiztian berak egindako logoak eta irudiak, eta azkenean talde pila batekin lan egin izan du. Eta harremanetan hasi ginen, eta egia esan oso hartu eman opara eduki dugu berarekin, ze, berez berak zeuzkan ideiak plazaratu ditugu eta guztiz ados oso posi geratu naiz berak egindako lanarekin. Idea batzuk emoa zan, da hostia, guzteak egun da, listo. Koloria seguramente ez gendun esperoa hain argizia izatea, baina jode,
esan da, bena, beinatek beren ideak eukazan, da oso resultagunak emon da. Osa, segizan guztarekun. Ez naiz iritsi, baina bidean nago. Ez dakit nola iritsi, baina bidean nago. Norekin iritsi, baina bidean nago. Ez da nora iritsi, baina bidean nago. Ez naiz iritsi, baina bidean nago. Ez dakit nola iritsi, baina bidean nago. Norekin iritsi, baina bidean nago. Ez da nora iritsi, baina bidean nago. Ayahuasca. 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 Milaka zatitan ebaki zainak, malko harinaz, beteta pitxerra, arazo larriena, aztuta jata, anstura da terapiarik onena. Argi daki ez zaitut ondoan nahi. Elkarrizketa amaitzeko, eskakizunak eta aldarrikapenak. Amaitzeko, eskakizun batzuk egingo ditugu, ez dakizu olentzero zaren edo ez, baina, lehenengo gauza eta garrantzitsuena Euskal Herri Aske eta Sozialista, eta bigarrena, ez dakit, talderen batek gu biran eramatea, besteak beste... bitu, untza ere, orain utzi dutela, agian aukera bikaina da, untza, eraman gaitzazue biran. Bai, eta bebai, Lekitxoko skate pistan gabazak gehiago biztute. Hori da. Eta Hondarribiko alkateari eskatzea erdiguneko parkinak herritarrontzat edo egoiliarrontzat bakarrik izatea. Gustatuko litzaiguke, gehiago jotzea edo Euskal Herritik kanpo jotzea, ze atzerrian bitan bakarrik izan dugu. Burgosen eta Santanderren eta gustatuko litzaiguke gehiago zabaltzea. Baina, leheno esan bezala jada zema kontzertu maritugu hogei edo. Pizka gutxi, eta oso pozik gaude egindako bilbidearekin. Eta orduan, bide horretatik jarraitu nahi kantu berriak egin, eta alba da, profesionaltasun maila hori igo. Hori da, direktuak hobetu, abestiak hobetu, ideia hobetzea da, aspektu guztietan. Aupa, Kosmaiko zin, hostia! Que te bote chapote!